Ez zaizu inporta legea urratzea? Ez da bat ere. Eta atxilotzeko arriskua hartzea? Ez, kausa hon batengatik baldin bada? Kausa ezin nobea da. Orduan, ni naiz behar duzun gizona. Seguru nengoen konfiantza izan nezakera zuregan. Baina, zer da nahi duzuna? Turner Andreak retiloa ekarritakoan azalduko dizut. Ikus dezagun. Esan zuen, goseak amorraturik gure etxeko Andreak ekarritako baskari xumea jaten hasiz. Baskaltzen dudan bitartean azaldu beharko dut, astirik ez baitugu. 5 dira ia. 2 orduren buruan ekintzaren gertalekuan egon behar dugu. Airin Andereñoa, edo Andrea, hobeki esan da, 7 itzultzen da Salgurdiz paseotik. Brioni lotxen egon behar dugu ari harrera egiteko. Eta antxe zer? Utzazu hori nire esku. Konpondua daukat gertatuko dena. Gauza bakar bat oroitarazi nahi dizut. Zuk ez duzu tartean sartu behar, edo zer gertatuta ere. Ulertu duzu? Aparte gelditu behar dut? Deus ere egin gabe. Segurazki istiluren bat izanen dugu. Ez sartu tartean. Horren ondoren, etxe barrenera eramanen naute. 45 minutu geroago egongelako leioa irekiko da. Zuk leio ireki horretatik hurbil egon behar duzu. Ongi da? Niri begira egon behar duzu. Zure ikusmenean izanen nauzu eta. Ongi da? Eta nik eskua goratzen dudanean, horrela, zuk bota ezazu gela barrenera gero emanen dizudan gauza bat, eta aldi berean oihuka hasi. Sua! Ulertzen? Bai, oso ongi. Ez da oso gauza beldurgarria. Esan zuen sakelatik puru moduko zilindro luze bat ateratzearekin batera. Iturginek, odietako zuloak lokalizatzeko erabiltzen dituzten ke-poto arrunt oietako bat da, alde banatan tapaki bat duena berez piztu dadin. Horixe besterik ez duzu egin behar. Sua, oihuka hasi. Eta orduan jende askok errepikatuko du. Joan zaitez orduan kale muturrera, eta ni antxe elkartuko nahi zurekin handik 10 minutura. Espero dut dena behar bezala argitua izatea. Ez dut tartean sartu behar, lehiora hurbildu, zu biztatik ez galdu, eta keinoa egiten didazunean, traste hori barrenera bota, eta orduan sua oihukatu behar dut. Eta kaleko kantoian zure esperoan gelditu. Horixe? Orduan, konfiantza osoa izan dezakezunigan. Ongi, uste dut badela garaia antzestu behar dudan paper berria prestatzen hasteko. Bere logelan sartu zen eta minutu batzuk geroago, elizgizun aurrerako jartsegin eta xalos mozorrozturik itzuli zen. Bere kapela beltze gal zabala, galtza zabalak, gorbata zuria, irribarre goxoa eta antzematen zitzaion jakinmin zorrotz eta onbera, ez zituen inok ere berdinduko. John Hare aktoreak enduta. Holmesentzat etzen aski arropa saldatzea. Hartzen zuen paper berri bakoitzean, bazirudien bere aurpegikera, portaera eta imintzioak, eta arima bera ere aldatzen zituela. Esenatokiek aktore bikaina galdu zuten, eta zientziak pentsalari argia eta zorrotza delituetako aditu bihurtu zenean. 6:04 ziren Baker Streetetik atera ginenean, eta 7:00 artean 10 minutu falta zirenean ailegatu ginen Serpentine Avenuera. Iluntzen ari zuen eta farolak pizten joan ziren, gu Brioni lotxen aurretik karrikan gora eta bera genbiltzan bitartean, hango apopiloa noiz iritziko zain geundela. Etxea Sherlock Holmesen deskribapen zehatzari esker irudikatu nuen bezalakoxea zen, baina auzoa etzen nik espero bezain lasaia. Aitzitik, auzo lasai bateko kale txiki bat izateko, aski animatua zegoen. Zabarki jantzitako gizon talde bat zegoen izkina batean, erretzen eta irri algaraz,
Zorrostaile bat bere desterarekin, 2 soldadu solasean ijijia jaja haurtzain batekin, eta gizon dotore batzuk paseoan poliki purua ahoan. Ikusten duzu? Ohartarazi zidan Holmesek etxe aurrean aratonat genbiltzan bitartean. Ezkontza horrek erreztu ere egiten dizkigu gauzak. Orain argazkia 2 ahoko espata bihurtu da. Segurazki, berak ez du nahiko Godfrey Norton jaunak ikustea, printzesak ikustea gure bezeroak nahi ez duen bezalaxe. Orain hauxe da gakua. Nun aurkituko dugu argazkia? Hori da? Nun? Arraroa litzateke berak beti aldean eramatea. Gelan eskeitzeko moduko tamaina du. Handiegia emakume baten jantzian gorderik eramateko. Irene Adlerrek badaki erregea bera baitu eta miatzeko gauza dela. 2 aldiz saiatu dira horretan. Uste izatekoa da beraz, berak ez daramala beti aldean. Non dago orduan? Bere bankariak edo bere abokatuak izanen du. 2 aukera horiek daude. Baina susmoa dut ez duela ez batak ez besteak. Emakumeak, izatez, gordezaleak dira, eta nahiago izaten dute isil jokuez beraiek arduratu. Zer dela eta eman behartzion beste inori? Bere buruarekin fidatzen alda, baina auskalo ze presio zeharkako edo politiko erabilitezkeen negozio gizon batengan eragina izateko. Gainera, gogoan izan egun gutxiren buruan erabiltzeko asmoa duela. Eskura izan dezakeen tokian egon behar du. Bere etxean. Baina, 2 aldiz miatu diote etxea. Etzekiten non begiratu. Baina, nola begiratuko duzuzuk? Nik ez dut begiratuko. Orduan zer? Berak erakustera behartuko dut. Baina berak ez du onartuko. Ez da gauza izanen. Baina gurpilotsak entzuten ditut. Bere zaldi kotxea da. Orain, bete itzazu hitzezitz nire aginduak. Solasean ari zen bitartean, zaldikotxe baten aldaetako farolen argitasuna agertu zen kaleko errebueltan. Lando txiki bat zen, agitz dotorea, bionilotxen ate aurreraino trikitraka joan zena. Gelditu eta berehala, izkinako arloteetako bat tximista bezala joan zen atea irekitzera, kobrezko txampon bat irabazteko esperantzan, baina asmo berarekin laster joan zen beste alproja batek, ukondokada batez alde batera bota zuen. Sesio latza sortu zen, handiagotuz joan zena, 2 soldadu eta zorrostaila ere gehitu zirenean. Norbaiti kolpe bat eman zioten, eta une batez Andrea, salgurditi jaitzia, ukabilkadaz eta makilkadaz kalapita bortitzean elkar joka ari zen gizon naspila baten erdian gelditu zen. Holmes taldera oldartu zen Andrea babesteko, baina harengan ailegatu zen unean, oihu bat egin eta lurrera erori zen. Odol purrustaka zerion aurpegian behera. Erortzen ikusita, soldaduek lasterrari eman zioten alde batera eta arloteek beste aldera, eta parte hartu gabe borroka ikusi zuten pertsona dotore batzuk Andreari laguntzeko eta zaurituari kasu egiteko pilatu ziren. Irene Adlerrek, honela segituko dut deitzen oraindik, lasterka igo zituen sarrerako mailak, baina goian gelditu zen, bere irudiaren silueta paregabea, atalondoko argitan nabarmentzen zelarik, eta kalerantz begiratzeko jiratu zen. Zaurilarriak ditu jaun gaixo horrek? Galde egin zuen. Hila dago, oiukatu zuten ahots batzuek. Ez, oraindik bizirik dago, oio egin zuen beste batek. Baina hilko da ospitalera eraman baino lehenago. Tipo ausarta da, esan zuen emakume batek. Harengatik espalitz,
Andreari boltzoa eta erloioak kenduko zizkioten. Gaizkile taldea zen, eta oso gogorra gainera. Orain arnaz hartu du. Ezein da kalean botata gelditu, sardezakegu barrenera, Andrea. Jakina, sartzazu egon gelara. Badago sofa bat oso erosoa. Hemendik mesedez. Geldiro eta emeki, Briani lotxera sartu zuten. Eta egongela nagusian etzan zuten, nik leiho ondotik gertatzen ari zenari bea jarraitzen nuen bitartean. Lanparak piztu zituzten, baina kortinak itxi gabe zeuden, eta horregatik nik Holmes sofan etzanik ikusten nuen. Ez dakitune horretan Holmesi damutu zitzaion ala ez paper hori betetzea, baina nik badakit, enaizela behin ere nire buruaz lotzatuago izan, hartan baino. Ikusita zen neska ederren kaltetarako ari nintzen lanean, eta nolako graziaz eta goxotasunez zaintzen zuen zauritua. Eta, hala ere, Holmesi egindako traiziorik beltzena izanen zen une hartan nire gain hartutako egin beharretik atzera egin izan banu. Gogoz kontrakoa izan arren, ziratik kepoto atera nuen. Guztiarekin ere, pentsatu nuen. Ez diogu inolako kalterik eginen. Beste batik kalte egin diezaion galerazi, besterik ez dugu eginen. Holmes sofan eseri zen, eta izea beharko balu bezalako keinuak egiten ikusi nuen. Neskame bat berehala joan zen leihoa zabal-zabal irekitzera. Orduantxe ikusi nuen eskua altxatzen eta seinale horri kasu eginez, kepotoa egon gelara jaurtiki eta oio egin nuen. Sua! Nire ahotik hitz hori atera eta segituan ikusle andana bat, ongi eta gaizki jantziak, jaun prestuak, ukulu mutilak, neskameak, sua! Garrasika hasi ziren denak batera. Kelaino lodiak altxatu ziren egon gelan eta leiotik atera ziren. Presaka zebiltzan irudi lauso batzuk ikusi nituen, eta momentu bat geroago, Holmesen ahotsa entzun nuen barrenetik, gezurrezko zudeia zela ziurtatzen zuena. Oiuka zebilen jendetzaren artetik, kalearen muturreraino ailegatzea lortu nuen, eta handik 10 minutura, postu nintzen nire lagunaren besoa niretik hartuta sentitzeaz, eta salapartaren tokitik alde egiteaz. Minutu batzuetan azkar eta isilik ibili zen, Edgware Roadera zeraman kale lasaietako batera hartu genuen arte. Oso ongi egin duzu, doktore, esan zuen. Gauzak ez zitezken hobeki atera. Baduzu argazkia? Badakit non dagoen. Eta nola jakin duzu? Esan dizudan bezala. Berak erakutsi dit. Argi ikusi gabe segitzen dut. Ez dut argitu gabe usteko asmorik. Esan zuen irriz. Kontua oso erraza zen. Zu, jakina, kaleko guztiak elkar hartuak zeudela ohartuko zinen. Kontratatuak zeuden arratsalderako. Bai, hala pentsatu dut. Orduan, borroka hasi denean, nik pintura gorri fresko pixka bat neukan eskuan. Aurrera egin dut azkar. Erori eta eskua aurpegira eraman dut eta ikuskizun negargarri bihurtu naiz. Trikimailu zaharra da. Hori ere asmatu dut. Orduan barrenera eraman naute. Bera ni sartzen ustera behartua zegoen. Zer egin zezakeen bestela. Eta egon gelara sartu naute. Nik susmatzen nuen tokian, hain zuzen ere. Argazkiak egon gelan edo bere logelan egon behar zuen, eta nire asmoa bietatik zeinetan zegoen ikertzea zen. Sofan etzan naute luze-luze, haizea behar banu bezalako keinoak egin ditut, leihoa ireki behar izan dute, eta zuk, zure aukera izan duzu. Eta zertarako balio izan dizu horrek? Oso garrantzizkoa zen. Emakume batek, etxean sua dagoela uste duenean, zenak berehala eramaten du
gehien estimatzen duena dagoen tokira. Dena gainditzen duen indarra da hori, eta behin baino gehiagotan baliatu naiz horretaz. Darlingtonen ordezpenaren eskandaloaren kasuan, baliagarri izan zitzaidan, eta Answortheko gazteluaren aferan ere bai. Ama bat, bere haurtxoaren bila joaten da ziztu bizian. Emakume ezkongaia, bere bitxiontziaren bila. Hori horrela delarik, niretzat argi eta garbi zegoen, lehen aipatutako gure Andreak, ez zeukala etxean gu bilatzen ari garena baino gauza baliotzuagorik, eta hori arriskutik kentzera joanen zela agudo. Zudeia oso ongi emana izan da. Kea eta oiuak edozein urduritzeko modukoak ziren. Airinek oso ongi erantzun du. Argazkia gordeleku batean dago panel mugikor baten atzean, eskuinaldeko txintxarrearen sokaren gain-gainean. Segundu batean han plantatu da, eta ateratzen hasi denean zeharka ikusi dut. Gezurrezko zudeia zela oiukatu dudanean, berriz hartu, gero kepotoa aurkitu, eta gelatik arrapaladan atera da, eta ez dut berriz ikusi. Altxatu egin naiz, eta desenkusatu ondoren, etxetik ospa egin dut. Argazkia zune hartan jabetzen saiatzea pentsatu dut, baina kotxe gidaria barrenean zen eta ez zidan begirik kentzen. Itsu mustuan ibiltzea galgarria izan zitekeen. Eta orain? Galdetu nuen. Gure ikerketa lana bukatu da iaia. Bihar erregearekin agertuko naiz, eta zurekin etorri nahi baldin baduzu. Egon gelara zarraraziko gaituzte Andreari itxoiteko, baina ailegatzen denerako seguruenik ez gaitu aurkituko, ez gu, ez argazkia. Pos handia izanen da erregearentzat bere eskuekin berreskuratzea. Eta noiz janen zara? Goizeko 8:00. Oraindiko atzean egonen da, eta horregatik libre eukiko dugu eremua. Gainera, azkarrak izan behar dugu, zeren eskontza horrek erabateko aldaketa ekar baiti ezaieke, bai bere bizitzari, bai bere ohiturei ere. Telegrama bat igorri behar diot erregeari lehen bailen. Baker Streetera ailegatu ginen, eta Holmes ate aurrean gelditu zen. Bere giltza sakeletan bilatzen ari zenean, han barna zebilen batek esan zuen. Gabon, Holmes jauna. Hainbat jende zeuden une horretan espaloian, baina agurra gure ondotik presaka pasatu zen gazten mehe ziradun batek egina zen nunbait. Ahutzuri, lehenago ere aditu dut. Esan zuen Holmesek, adi-adi begiratu zerdi ilunpetan zegoen kalera. Baina, nora raio izan ote daiteke? Gau hartan Baker Streeten egin nuen lo. Urrengo goizean, gure kafea eta ogi xerra xigortuak jaten ari ginela, gelara Bohemiako erregea sartu zen lasterka. Eskuratu duzu beraz? Esan zuen oiuz, Sherlock Holmes sorbaldetatik helduz eta aurpegira gartzuki begiratuz. Oraindik ez. Baina, baduzu itxaropenik? Bai, badut. Orduan guazen, joateko irrikaz nago. Salgurdi bat bilatu beharko dugu. Ez, nirea esperoan dago. Orduan horrek gauzak errezten ditu. Kalera jaitsi eta berriz Briony Lodgeran zabiatu ginen. Irene Adler eskondu eginda. Jakina hasi zion Holmesek. Eskondu dela? Noiz? Atzo? Baina, norekin? Norton deritzan abokatu ingeles batekin. Baina, Irenek ezin du maitatu! Maite izatea espero dut. Zagatik espero duzu hori. Horrek berorri gero batean enbarazu gehiago izateko beldurrak kenduko liokeelako.
Andreak bere senarra maite badu, ez du zertan nahasirik berorren planetan. Egia duzu. Dena den, nire leinukoa izan balitz. Zer egina izanen zen. Berriz ere isiltasun malenkoniatzuan sartu zen, eta etzen hautsi serpentina benion gelditu ginen arte. Behen lotxeko atea irekia zegoen, eta emakume bat, urtetan gora joana, zain zegoen mailen goiko aldean. Irrigaiztoz begiratu zigun zaldiko txeti jaitsi ginenean. Sherlock Holmes jauna, ez da? Esan zuen. Bai, ni nahi Sherlock Holmes jauna. Erantzun zuen nire lagunak, Andreari zorroski eta harritu antzean zo eginez. Horixe, Andreak esan zuen seguruena etorriko zinela. Goizean joan da, bere senarrarekin, 5:05 trenean, Charing Crossetik kontinente aldera. Nola? Sherlock Holmesek atzera egin zuen balantzaka, harridurak eta izuak zurbil eginda. Ingalaterratik joan dela esan nahi duzu? Sekulan ez itzultzeko. Eta argazkia? Galdetu zuen erregeak, ahots marrantatuaz. Nireak egin du. Ikusiko dugu. Holmes sartu egin zen, neskamea alde batera bultzatuta, eta egongelara abiatu, eta erregea eta biok ari segika. Altzariak barreiatuak zeuden alde guztietan, apalategiak desmuntatuak eta kajoiak irekiak, Andreak ies egin aurretik korrika eta presaka ustu balitu bezala. Holmes, lasterka joan zen txintxarriaren sokarantz, oholtxo mugikorrak kendu, eta eskua sartuta, argazki bat eta gutun bat atera zituen. Argazkia Airin Adlerrena zen, gau jantzian. Gutuna, Sherlock Holmesi zuzendua zegoen. Sherlock Holmes jauna. Hementxe usteko, jaso arte. Nire lagunak ireki zuen, gutuna zala aurratuz, eta 3 batera irakurri genuen. Aurreko gauerdian idatzia zen, eta honela zioen. Ene Sherlock Holmes jaun maite hori. Egia esan, dena oso ongi egin zenuen. Erabat oharkabean harrapatu ninduzun. Zudeia aditu arte, enuen inolako susmorik hartu. Baina gero, neronek neure buruan nola saldu nuen ohartu nintzenean, gogoeta egin nuen. Zurekin kontu zibiltzeko gaztigatu zidaten orain dela hilabete batzuk. Erregeak agenteren bat erabiltzezkero, zalantza izpirikabe, mandataria zu izanen zinela esan zidaten. Eta zure helbidea eman zidaten. Baina, alere, jakin nahi zenuena erakustera behartu ninduzun. Susmatzen hasi ondotik ere, nekez pentsan ezakeen gaizki, apezahar hain goxo eta onberaz. Baina, badakizu, nik ere eskarmentua daukat aktore gisa. Gizonezkoen jantziak ez dira niretzat atzo goizeko kontua. Askotan baliatzen naiz, eskaintzen duten askatasunaz. John, nire kotxe gidaria, bidali nuen zuzelatatzera. Lasterka goiko pixura egon nintzen. Nire paseo arropa jantzi, nik hala deitzen dut, eta zuzindoa zenunean jaitsi nintzen. Ongi bada? Ateraino jarraiki nintzaizun, eta horrela egiaztatu nuen, Sherlock Holmes jaun entzutetzuaren interesgune nintzela. Orduan, atrebentzia handiegiaz, Gabon esan, eta tenpelera abiatu nintzen, nire senarra ikustera.
Biok konforme egon ginen. Batek horrelako etsai beldurgarri bat atzetik segika duenean, aterabiderik hoberena ihes egitea dela. Horregatik bihar ailegatzen zarenean, kabia utzik aurkituko duzu. Argazkiari dagokionez, zure bezeroa lasai egon daiteke. Erregeak baino gehiago balio duen gizon bat maite dut. Eta berak ere maite nau. Erregeak nahi duena egin dezake. Berak krudelki iraindu zuen emakumearen beldurrik izan gabe. Ni babestua egoteko baizik ez dut gordeko. Baita, gero batean erregeak eman lezakeen edozein pausoren aurrean defendatzeko arma izateko ere. Argazki bat uzten dut, berak agian eukin nahiko duena. Besterik gabe, Sherlock Holmes jaun maitea, agur bero bat. Irene Norton, nee Adler. Nolako emakumea. Hori emakumea. Esan zuen Bohemiako erregeak 3 gutun hori irakurritakoan. Esan nizun esan oso azkaga eta kementsua zela. Esan zen izanen erregina miezkagia. Pena da nire mailakoa ez izatea, ez da? Andreas jakindu danaz, badirudi, zinetan berorrenean ez, baizik eta oso maila diferentean dagoela. Esan zuen Holmesek oso hotz. Sentitzen dut berorren aferari atarramendu hobea emateko gauza ez izana. Aitzitik, Holmes jaun maitea, esan zuen erregeak. Ez dago hori baino agakasta handiagorik. Badakit bere hitza bortxa ezina dela. Orain argazkia ege balute bezain seguro dago. Posten hau berorri hori aditzeak, errege. Zogi karagarri handia daukat zurekin. Ez aidazu mesedez, nola ordaini ezazukeen. Eraztun hau? Behatzetik esmeraldasko suge antzeko erastun bat atera, eta berezku xokoan paratu zuen. Askoz ere maiteago nukeen zerbait dauka berorrek, errege. Esan zuen Holmesek. Esatea aski duzu? Argazki hori. Erregeak harri eta zur eginik begiratu zion. Irenen argazkia? Esan zuen harriturik. Noski, hori nahi baldin baduzu. Mila esker, maiestate. Orduan, afera honetan ez dago besterik egiterik. Berorrek egun onona pasadezan desiratzeko ohorea daukat. Buru makurtu bat egin zuen, eta giratu zen erregeak lusatzen zion eskuari erreparatu gabe. Eta etxera abiatu zen nirekin batera. Eta horixe da, Bohemiako erresuma kolokan utzi ahal izan zuen eskandalu handia, eta horrelaxe garaitu zituen emakume baten buru argitasunak, Sherlock Holmes jaunaren planik hoberenak. Holmesek txantxak egiten zituen emakumeen argitasunari buruz, baina aspalditik ez diota ditu horrelakorik. Eta Irene Adlerrez mintzatzen denean, edo bere argazkia aipatzen duenean, beti ere, emakumea
aipatzen du. Horrela ari, ohore eginez. Slaves go blind for the sake of gold and titles they died. So the price was finally paid. The head was never found. From below we will rise, we will rise. From below we will rise, we will rise. Entzun duzu Eskandaloa Bohemian. Egilea Arthur Conan Doyle. Itzultzailea Fernando Rey Escalera. Xerezaderen artxiboko beste atal bat entzun duzu. Gure doinua da Charleston Behind the Attic Door, Dance of the Wind taldearena. Efektuak Freesoundetik hartuak dira. 3 www.freesound.org. Podcast hau egiten dugu Saioa Gabikago Geaskoak, Jasone Larrinagak eta Ana Moralesek Bilbo Hiria Irratiko estudioan. Mila esker gurera hurbiltzeagatik. Gustora egon bazara, etorri hurrengo batean berriz ere, Xerezaderen artxiboa literatur podcastera. Laster arte!